Arratsaldeon, Jaun Andreok, Antigo txabalketako laugarren jardunaldia hastear, hemen Antigoko pilotalekuan, giro ederra Donostin, frontoia bai betetzen ari da, eta partida ederrak ikusteko asmoz. Gaur zorionez, ordezkorik ez, 8 pilotaiak hemen daude, eta gurekin jarraitu nahi baldin baduzue, segi YouTube bidez gure transmisioa. Aurrera! Arratsaldeon. Hementxe Antigoko pilotalekuan, lau pelotaiak berotzen, azkeneko pilotakak ematen, epaiak zain, eta promesen mailako partida hastear dugu. Gerriko Gorriz, Aitor Zabala, Amezketako Zazpiturri klubeko pilotaia, Andoni Gazkue, Nafarra izango du atzelari moduan. Andoni Gazkue, Antigoko pilotalekuan ezaguna den mutila, askotan hemen ibilia, eta beste bikotea, hau da, bikote urdina, gazteak, Aingeru de la Fuente, hau gaztea, bai, oso gaztea, lauetatik gaztena, lehen urteko juvenila den Aingeru de la Fuente, hau da, 16 urte, 17 urte egingo ditu aurten. Eta bere atzelaria Borja Gamboa, hau ere juvenila, bigarren urtekoa aurten 18 urte egingo dituen Nafarra, Iruñako hoberena taldean dagoen pilotaia. Azken urte honetan salto handia eman duen pilotaia izan da. Beti sendo, oso sendo arituan pilotaia, baina eskubiz batez ere kolpea hartu du, eta egia esan azken emaitza oso onak egiten ari da azken hilabetetan esan bezala. Eta Aingeru de la Fuente esan da bere gaztetasuna ez dela inongo eskusaz, ja txapelketa handi askotan ikusi deguna. Aspe enpresarekin prekontratua duena, eta bide horretan oso ondo, bere bidea oso ondo egiten ari den pilotaia. Bueno, egon da frontoian aurkezpena egon da, Manterola epaiak bota du txapa, eta urdinatea da. Hau da, Aingeru de la Fuente kateako du lehenbiziko sakea. Bikote urdina, txapelketa aurtengo edizioan, behaien lehen partida jokatuko dute, bigarren taldean daude bi bikote hauek, eta aurreko astean Aitor Zabala eta Andoni Gazkue partida jokatu zuten, eta sendo irabazi, 22 eta 7 irabazi zieten, Agirre Amaioa eta Uranga Azkoitiarrari. Puntu oso sendoa lortuta, lehen postuan daude, eta gaur irabazita final urrengo faserako pausu garrantzitsu bat lortuko zuten. Bueno, hortxe joa, Aingeru de la Fuente, partidua hasi da. Gazkuek eutxe, Zabala sartua jokun bipareta ederrarekin, eta lehenengo tantoa Gorrientzat, Aitor Zabalarentzat. 3 pilotaka izan ditu lehen tanto honek, eta Zabalak bai ederki bukatu ere. Txefoa, Aitor Zabala, sakea Zabalea, kanboak eutxi, dio ederki Gazkuek, beste pilota bat Gazkuerentzat,
Zan behun bezala hemen esperientzia handiko mutila, Gaskue, Antiboko pilotalekuan. Eman Gamboa. Zabalak aukera. Hor, Gamboa azkenan atzeratu egin behar izan da. Airera jun da, baino, ikusi du pilota oso goitik zetorrela eta atzera jun eta ezin eraman gorrientzat bigarren tantoa. Hortxe, Aitor Zabala. Botea lauterdian, Aingeru sartu da, boleaz. Zeratu. Gamboa ipizka gainera etorri, baina Antxoa. Eraman Aingeruk. Gaskue, ondo junda pilotan bila, oso atzean jarri, orain Gamboa boleaz jaso. Zabalan aukera. Zio guztiz ondo jo. Gamboak ezkerrez ondo, Keinu. Gaskuek erki atzeratu. Erki baiz. Rebotean sartu eta Gamboak jaso. Ipareta, Aingeru erne zebilen, moztu eta tantoa bikote urdinentzat. Lehena Aingeru de la Fuentek egin duen lehena. Bat eta bi Antiboko pilotalekuan. Pilota Aingeru de la Fuenten eskutan. Hortxe joa. Zaka azpitik, eskubiz eraman, oso ondo eramana. Gaskueren errestoa, Gamboa jo. Iak eskubiz, Aingeru sartu, Gantxoa. Aso Zabalak, atera inda pilota paretetik. Gaskuek, erki zabaldu. Jaso, Gamboak, rebotea eta gero. Ondo, Gamboa boleaz. Zabala Zabalea, utzizan de la Fuente, atzeratu. Gaskue, oso, de la Fuente boleaz. Zabalak ez du guztiz gozatu. Gaskue, moztu. Gamboa ernezon. Jotzeko pilota, zabaldu. Eta kanpora. Kanpora bota du Gaskuek. Pilota gara. Eta partiduko lehen berdinketa dugu hemen. Lehen partida honetan. Aingeruren sakea. Paritatik atera eta ondonik eutxi. Gamboa jo. Bolea oso ondo. Ezkerrez atzeratu. Bain botez jarri da. Eta gozatu. De la Fuente sartu egin da. Zabala. Zera. Gamboa prez. Eskubiz. Asko eskubiz ere. Eta atzeixo. Pelote handabiltza bi atzerarik. Hau moztu. Hortxe Zabala. Guztiz atzeratu. Boleaz ez du gozatu Aingeruk. Zabaldu pixkat. Ankerara. Gaso Aingeru. Dejada traketxa. Aingeru moztu. Tikitaka aurrelariak. Zabaldu, jaso Zabalak, Ipareta de la Fuente eta tantoa. Tanto bizia ikusi aurrean, tikitaka aurrelarien artean. Eta Aingeru de la Fuente gaiendu zaio Aitor Zabalari. 3 eta 2 lehen bizikoz urdinak aurretik. Geru. Eta eztitikan, jaso, handelo. Eztu banketara Zabalari. Berriz ere aztitik. Gaskuek, jaso. La Fuente sartu egin da. Zabalan kontra erasoa. Aso de la Fuente. Gaskue atzeratu. Eta hau Gamboaren zat. Berriz ere Gaskue. Eskubiakin zein deguzi zaio Andoni Gaskueri. Boti baleaz, Gamboa, ondo. Hortxe Zabala. Airez. Bai. Osatzeko pilota. Paretarekin. Zabala, ez. Gatzelaria dutzi. Zu bat ere gozatu. Gaso, Gantxoa, ederra. Gantxo ederra Aitor Zabalarena.
gaitasun handiko mutila, aireko jokuan, eta hiru tantoak berak, gorrian hiru tantoak berak egin ditu. Iruna. Mandio pelota Borja Gamboak. Erdira atera du. Besoak akotuta eraman Gamboak. Fuentes erdian jo, De La Fuentek Santo jo, txokoan Zabala. Keinu, zeratu, goleaz, Gamboa, errez. De La Fuente, golea barrura, aso Zabala. De La Fuente Keinu, Gamboak altura bizkatekin, oso ondo. Gaskue, erki. Gamboa. Ondo Gaskue, fresko guzti zaio eskui horrekin. Ere eman. Zabalari ekidin, eta Gaskue berriz ere atzeratu pilota. Ezkerrez bain. Eta Zabaldu. Paletakin. Atzera pixkat eman da, berriz ere atzeratu. Zabala Sotamanoz. Eraman, Zabala berriz hartu da jokun, honek berriz ere atzeratu. Eta Zabala. Horretik atera, eta Gamboa oso ondo ezkerrarekin. De La Fuente ezin jokuan sartu. Eta ez da ezin. Gamboa pelota eusten. Gaskue. Ezkerrez. Oso. Zabala. Gamboari pilotaka guztiak. Antxoban utzi. Hortxea ingeru. Golea barrura. La Fuentek Zabaldu. Eta Zabalak Zabalean eginiko jokaldia. Tanto. 4 eta 3. Hasiera bizia ikusten ari gara. De La Fuente ekiditen ari dira. Pikote gorria. Eta oso ondo bukatute tantoa. Joa Aitor Zabala. Atera. Gamboa eskubiz. Gaskue Zabaletik. Eztu, paretakin. Gamboa. Gaskue. Zerrez. Eman. Gamboa pixkat dominatzion Gaskueri. Eta aingeru sartu daiteken gehiago jokuan. Ezkerrez Gaskue. Oso ondo. Gamboa. Zain bai, pilotaka politia. Oberenako pilotariana, aingeru sartu. Zabalak ezerrez. Gamboa jotzeko pilotaka da. Erdira. Aingeru gantxoa. Zabalean deja da. Beste deja da, tortzizan Gamboa. Gaskue jaso. Urrutetik, bipareta bain, hortxezan aingeru, atzeratu, Gaskue, Kairez, jaso. Aingeru La Fuente, bipareta, Aitorrek jokalde egin nahi, baina bera joan zaio. Beste tanto luze bat ikusi dago. Launa hemen Antibon. Hasiera bizia ikusten ari gara. Momentuz atzean Gaskue Gamboa baino gehiago ematen du, baino Gamboa oso hundi izan da. Pilota galtzen ez duena. Eta momentuz launa, ben Antibon. De La Fuente doa atera du sakea. Eta Gaskuek eramateko pilota.
Dela joan zaio. Bost eta lau. Urdinak aurretik. Aingeru. Askoe. Gero dejada txokoan. Engainatu egin ditu bera aurkariak. Eta tanto ederra. Nafar gaztearena. Gero. Interdian pumpa. Zabala sartu da, baino erantzunik gabe geratu da pilotaka, zazpitalau. Sakez eginiko lehen bizikoa Aingeru dela Fuentek. Gaskorena akats bezala kontatu dugu eta La Fuente. Paletarekin. Bolea barrura, hortzi izan aitor zabala. Bera pixka luzatu. Baina atzeratu, Gamboa boleak. Askoe. Atzeratu, legutxarrera dator. Zabala. Gamboak eskatu. Ondo eskatu eta ondo jo. Askoe. Zabaldu indarrez. Bera Fuente pixkat korrik egin bihar. Eta azte pilota jarri duen. Ze mozketa zoragarria egin duen aurrelari nafarrak. Zortzi eta lau. Tartea ateratzen. Bikote nafarra. Gazteenak. Esan dugun bezala. Biak. Hoendik. Juvenila diata. Aingeru. Paletarekin. Gasko eskubiz. Ondo. Gamboa. Zul gotzatu. Gasko efronti xerrian jo. Luze. Gamboa. Ezkerrez. Oso Gamboa. Pilotean jarraitzote bidatzelariak. Moztu. La Fuentek eraman. Zabala, sotamano, zabalea. Hortxe Aingeruk eraman. Zeratu, boleaz. Bai. Hala. Bipaleta de La Fuente. Zabalea. De La Fuente ezkerrez. Jala ez osona, bain bipaleta. Aukera zabalak. Fuente xerrin jo eta Gamboa atera da. Gaskuek, eman, osona, pelotaka ederra. Rodean. Sartu eta tantoa. Pilotari horrientzat. Denbora eskatu dute. Atxedena, eta guk ere, atxeden txiki bat hartu dugu. Ura hemen daukazu, Ya te hablo, trae. Déjala fuera, está muy fuera. Déjala fuera. Déjala fuera. Voy a ver. Está frío, está muy frío. Cuidado que está frío. Carry. Déjala fuera. Ahí. Tori. Venga, hombre. Dale un poco atrás. Joder, coge. Atxedena hartuta, lau pilotaiak. Pilota berria aukeratzen. Andoni Gaskue. Zera dute. Gamboari eman dio probatzeko. Zabalak hartu du pilota. Sakea. Ateatzeko. Hortxe. Postoitxua, eraso, Gamboak. Zabala.
Ondo junda piletan bila, airez, sendo Gamboa. Kondizerdian jo, gaizto, paso. Zabala, berriz ere atzeatu, main pareta piskaratea. Kaskoe. Eta gara, ederra. Botiboleaz, oso ondo. Gamboa, berriz ere. Gamboa. Zerrez Kaskoe. Gero hori ez diote piloteka guztien ematen. Gamboa. Kaskoe. Ez, gora jonda, piloteka hori. Politatea zaio eskutika, baina galdutakoa, 3 jada. Andoni Kaskoek galdutakoak 9 eta 5. Urdinak aurretik, hau da, Ingeru Elafuente eta Borja Gamboa. Elafuente. Botamanoz itxi dio Zabalak. Eskoratu. Aukera bain Elafuente, bipareta, bizi. Oso ondo Zabala. Jaso do Kaskoek. Eskoratu. Horriak asko korritu behar. Gantxoa eta gazte tantoa jolaztu duen Aingeru Elafuentek. Jokuan sartzen denean. Jokua berak nahi duen modura eramaten du. Pilota asko gainetik ikusten ari da, baina jokuan sartzen denean min handia egiten dira aurkariei. Elafuente, eta Zabala. Zabaldu, Aitorre keutxi, Zabalean jokatzen, golea barrura, Gamboa, jotzeko pilota Kaskoek, bai eman ere, golean sartu, ez, botigoiaz, ipareta, jaso Aingeruk, alturarekin, Kaskoek, jaso, neharrez, baino, iritsi da, Aitorre Zabaldu, jaso, Gamboak, Kaskoek, zu bat ere gozatu, hortxe zan Gamboa, ez defentsa erakusten ari dena. Baina Aitorre Zabaldea, Aingeruk, jaso. Kaskoek. Ondo Gamboa. Andoni. Atzelarien jokua. Berriro ere. Eta zein nagusitzen den. Eta arrimatuko da, ez atera egin da paretetik. Kaskoek Zabaldu, baina kanpora. Beste galdutako bat. Andoni Kaskorentzat. Lau dituia da. Eta urdinak ez dute pelota bat bera ere galdu. 11 eta 5. Beraientzat. Gazteagoentzat. Nazten. Lau pilotaiak. Arnaz ez toka bil. Erritmoan ari dira jolasten partida. Hortxe. Atera duen Geruk. Zabala Sotamanoz. Zeratu ezkerrez. Elafuente. Kasko Zabaletik. Gamboa Erne. Sartu eta. Zabalak atzera. Botigoleaz jaso Gamboa. Berriz atzeratu. Aurrera zetorren Gamboa. Baina airez ederki. Baina moztu. Elafuente. Gantxoa egin aizun. Oso geldi gehiatu da Aitor Zabala. Hankak mugitu gabe eta beko koltsoira joan zaio. Sendo bikote urdina. Tartea ateatzen. 12 eta 5. 7 tantuko diferentzia. Eta pixkanaka joaten ari dira. Launa joan dira, baina partzial sendoa daramate. Elafuentek eta Gamboak. Paretakin, Kaskoe eskubiz. Miaku batxokoan, jaso Zabala, Zabal, eta marran jo du. Eta beste tanto bat urdinentzat. Tarte oso handia ateratzen ari dira. 8 tantuko aia da. Elafuente. Kaskoe.
Gantxoa da Fuente, zut bat ere gozatu, Ipareta Zabala eta Gamboa, Juan Davila eta jaso. Txokoan, oso altua da, Ñakua eta bain, Komeriak, Aitor Zabalak. Nazko egin da, oso Ñaku altua egin du adunako aurrelaiak eta De La Fuente eta Gamboa. Bikotea, hemen Antugon, bikotea diala. Esaten ari dira, ondo daien lehen partiduan hemen, txabolketan. Aingeru. Asko ezkerrez, Aingeru sartote, bera. Berdinek galdu duten, lehen da biziko, pilota 6 eta 4. Eta beste denbora eskatute Zabalak eta Gaskoek bigarrena dute. Bai joaz lau pilotaiak, denbora hartu, atxeen hartuta, bigarren atxeen hartu dute bikote gorriek, pentsatzeko, eta lan handio egin behar dute, partidari buelta emateko. Atea du Zabalak, jorea sendo, Gambo atzetik, ezkerrez, Gaskoa. Gamboa jaso, Zabala sartuko da jokuan, Erki atzeratu, pilota zaila, bizkaratea eginda paretetik, Txaman, berriz ere atzeratu, eta bolea zezin, atzera eta atzera ebidia gorriak, eta hortxe aurrera gazetorren Borja Gamboa eta aire zeraman nahi izan, baina ezin goleaz. 7 eta 4. Zabala, urtea sakea, zera, zeneko momentuan, gozatzeko pilota Gaskoek, gozatu, zinka erra, botu goleaz, eraman, bizera atzeratu, baina gora, Aitor Zabalaren pilota gada, jokua atzean izan nahi dute, gero La Fuente ekidin, baina katx esente ari dira etortzen. Magost eta zazpi, sendo begote berdina. Eta, paleta egin, Gasko esartu, jada, txokoan, Zabalak eraman, ezkerra ere ez Gamboa sartu, Mozko Gaskoek, aukera Zabalak, botez jarriko da, eta atzeratu. Rebote ingurun, Gamboa, buen pixerdian jo, berriz ere atzeratu, baina ezkerrez, atzera paletetik da oso ondo. Gamboa atzetik, Gaskoek. Ondo Gamboa. Gasko pixka gehiago jotzen ari da partida, baina Gamboa askoze sendoago dago. Zabala. Bizera atzeratu, nekatu egin dute, oberenako pilotarian. Gasko bain, bajada Zabalean. Da, atzertantea lortu duen Andone Gaskoek, 8 eta 15.
zazpi tantuko diferentzia gau, hemen promesetako partidan, antiguoko txapelketan. Aitor Zabala. La Fuente goleaz, Azura Zabalak, Ondazuna pilotan bila, Nino de la Fuente sartu, da, paretan sartu, eta Aitor Zabalak ezin eraman. 16-8. Bai joa, 8 tantuko aldea. De la Fuente eta Gamboaren alde. Lehen puntua nahi dute, Nafarrek. Horretarako, 6 tantu behatzen zaie. Golea Zabala. La Fuente, ezkerrez atzeratu. Askoe. Gamboa. Iritsi. Ezkerrez, De la Fuente. Nakoa txokoan, da Gaskoek ezin eraman. Beste tantoak. Urdintzat. Tartea geroz eta handiagoa. Bikote urdinaren zat. De la Fuente. Ezkerrez Gamboa. Erdira. Askoe, atzeratu. Zu bat ere gozatu, De la Fuente argi. Eru, moztu, paretarekin, Askoek, zuen pixardin. Gamboa, zuen pixardin bai, ez du gozatu. Jotzeko pileta gaka. Askoe, apura pixka batekin, rebotean sartu, eta tanto oso Andoni Gaskoena egiten duen. Berak egin duen hirugarrena. 9 eta 17. Atzo promesetako partidan buelta eman zioten pilotari gorriek, Julian Alberti eta Odriozolak. Latza izan zen, da gaur zakit baino politia izango zen, berdinketara iristen bali mazian. Hortxe Gamboa. Askoe, ezkerrez, Zabaldu, Gamboa beti erne. Hortxe Gamboa. Bai, gozatu, eskuiz. Askoe. Beritzere Gaskoe. Azpitik, De la Fuente, jaso, Zabalak, bizi atera, goleaz. Gaskoe moztu. Ongi De la Fuente, aukera. Gaskoe. Goleaz Gamboa. Berriz ere Gaskoe, ireki. De la Fuente, sotamanoz, gora. 10 eta 17. Beste tanto bizi bat ikusi dugu hemen. Eta gorrien 10garrena. Zabala. Gamboa. Zabala sartuko da jokoan. Ezeratu. Pilota gehatu egin da, baina Eraman Borjak. Gamboa. Askoe. Ezere Gamboa. Pilotaka asko. Jotzen ari da goberenako atzelariak. De la Fuente gara. Askoe. Eman. Zeroteko zuloetik, goti goleaz. Asko eraman ditu gaur. Gamboa korrela. Zabala. Zeran. Beste aukera bat. Hau, oso zail, baina jaso Borja Moazte defentsa erakusten ari dena. Ipareta, jaso De la Fuente, azera bain, aire zere. Eraman. Zera, zeta manoz, bai. Gaskoe. Eta hoia ezin.
Haze defentsa erakutsi Borja Gamboa, eta azkenean Amore eman behar. Utxik egin gabe, bikote gorria. 11. tantoa eraman dute. La Fuente eta Gamboa, 17 defazenean. Zorzala pilota eskuan, sakearen bila. Sake luzea, luzegia. Falta. Profesionaletan bezala. Luze dena. Falta. Hemen 8 eta 11. Berez ere. La Fuentek. Aterako du. Angeru. Zabala. Keñu. Zerrian jo. Gamboa. La Fuente sartu, Sokamano. Zala defentsan. Gamboa eskatu, oso eskatu da. Hortxe, Gasko ezkerrez. Bai, eman ere. Gamboa. Oso. Laman. Ezkoe. Oso, adi. Gamboa. Airez. Bai. Gaskoe. Bajada. La Fuente zabaldu. Torrekatzatu. Golea zen geru. Pelotan bila. Eta oso onbizun zabala. Gamboak eraman. Gaskoe irutiken. Atzera. La Fuente, gantxoa. Bai, jaso du, zabalak. Ezkerrez atzera, gutxeator raitor. La Fuente beste aukera bat, gantxoa. Gaskoe, Gamboa Erne. Beak egin nahi izan du jokaldia txokoa, baina bere partidako lehen akatsa. 12 eta 18 da Zabalak eta Gaskoek 3. atsedenaldia eskatute. Pilota aukeratu dute gorriek. Kantxaratu dira pilotaiak. Partiari buelta emateko asmoz. Zabala eta Gaskoe. Baina, De La Fuente eta Gamboari lau gatzen zaien 22 iristeko. Zinez, gora Gamboari. Biaka txarraian, Borja Gamboak. Bikoteak lau huts egin ditu. De La Fuentek 2 eta Gamboak beste 2. Oso gutxi oparitu dute. 13. dute. Zabala eta Gaskoek. Aitor. Paretaekin, atera eginda. Gamboa ezkerrez. Oso ongi. Gaskoe. Bizi. Gamboa. Gozatzeko pilota daka. Baina azpitikan. Oso De La Fuente.
Zeratu, oso atzera. Rebotean jo, eta tantoa Zabala. Pixkanaka, badatoz. Aitor Zabala eta Andoni Gaskue. 14 eta 18. 8 kantuko diferentzia izan dute urdinek. Nain, lauekoa. Zake luzea. Sartu egin da. Eta Gamboak eraman. De La Fuente. Bolea oso bizia. Defentsako bolia bat emate zuen, baina azte bizitasun ezatea zaion eskudik. Eta Angelo La Fuentek egiten duen 9. tantoa. Espadarrapo pixkat nahi duela Angelo De La Fuentek. Ez dute denbora eskatu, baina moztu eta bere potoloan jarri du Espadarrapo pixka gehiago. Eman dio pelota Andonik. Eta atera du. Eta Manoz Zabala. Zeratu La Fuentek. Sartuko da, gantxoa. Guztuki horritu, bipareta Zabalak. Zera egin da paretetik, Gaskuek jaso, Gamboa. Eta osondo jarri, Zabalak, zera. Gamboa. Gaskuek. Bizi. Zabala, jokuan sartuko da. Guztiz atzeratu eta Gamboa osongi. Ere, Gamboa, pilotaka Zora Harria. Ezkerrez. Eskatu. Zabalea bota du. Bain Komeriak ez pilota pixka gatu zaio. Eta ona izan da beretzat. De La Fuente sartu nahi, bere atzelaria ilauntzeko, baina prezipitatu egin da pixkat. Ikusten du pilota asko goitikan ari zaiola pasatzen, eta laguntzearren akatsa etorri da, 15 eta 19. Oso gertu daude, baina bestiak ere ez daude bat ere urrun. Zabala. Zake gaiztoa. Eutxu. Atzera. Gamboa ezkerrez. Ez bat ere gozatu, Gamboa jotzeko pilotaka da bain. Frontiz erdian, bizi atera da. Gaskue, oso ondo. Ez ere Gaskue. Gamboa. Pilotaka ederra. Proboteko zuloan. Gamboa. Bain, azketik moztu, De La Fuente atera da. Zabala. Lautikan, atzera. Gamboa. Motz galdu zaio, eutxi. Etorri Zabalean jotua, baina Aingeru oso erneta. Erki atzeratu. Gamboa eskatu. Zabala, boleaz. Aingeru. Atzera. Gaskue boleaz. De La Fuente. Gainera etorri zaio, Gaskue errizere boleaz. Gamboa. Gaskue, geraman. De La Fuente gaukera. Inaku batxokoan. Gaskue keutxi. Gamboa zabaldu. Aitor atzera. Barruan. Eta jaso. Tanto nasia. Eta Zabalak berriz ere atzera. Boti balea, zezin. Lekua zuen Gamboa. Baina boti baleaz eman dio eta ezin izan du eraman. Pixkanaka lan egiten eta hutsik egin gabe Zabala eta Gaskue badatoz. 16 eta 19 hirutantora daude. Gehiengo diferentzia 8 kantukoa eduki dugu lehen partidan. Bigarren taldeko partidan.
promesa maia. Boak, eso, zala, Gaskori utzi, Fronti xerdin, ondo ganbo atzetik, De La Fuente sartu egin nahi, baina pasatzen ez edo, Gaskuel. Gamboa, ondo atzetik, ezkerrez orain, Aingeru sartuko da jokuan. Baletea pikatera, goleak, Zabala, korrik egin behar, baina arazoi gabe. Gaskuek atzeratu. Beste piloteka Gaskuen entzat. Proboteko zulotik, barrura. Zabala, beste piloteka bat. Asko nikatzen ari da Gamboa, baina oso zaila da, mutiko honi tanto bat egitea. Gaskue. Ezkerrez orain. Zabala, zozatu. Airera juteko pilota zela, baina taktika badakiten un dagaten. Gaskue. Azkitik. La Fuente oso ondo. Gaskue berriz ere atzetik. Eta da politia. Gamboa, jaso. Hortxe Gaskue. Eskubiz. Bai, Zabala. Berriz ere atzera. Gamboa, ezkenean lortu dituen aitzutena bikote gorria. Atzera eta atzera dala bilte pilota. Gamboan ekatu nahian. Da oso sendoa da mutiko hau. Baina azkenean tentsioa bai hemen nabaria da. 17-19, tarte oso handia eduki dute horriek, eta beste pilota bat aterako dute. 17-19. Hortxe Faitor. Paletetik atera, Gamboak eraman. Hortxe Zabala. Ezkerrez. Paretean sartu, eta beste tanto bat. Badatot. 18 eta 19. Tantu batera ditugu Zabala eta Gaskue. Hortxe joa Zabala. La Fuente sartu. Zabala ezkerrez, ezkeratu. Hortxe Gamboa. Zabala sotamanos. La Fuente. Gaskue. Gamboa atzetik. Gamboa ezkerrez. Berriz ere Gaskue. Leku txarrera doa. Jaso. Zabala. De La Fuente keraman. Ezkerrez jarri da. Ezkeratu. Gamboa. Frontixean. Pilota gaderra. Rebote. Baina bote pilota eraman duen. Gamboak. Zabalak ez du ezerregin horra horren. La Fuentek atzeratu. Zaildu. Baina eraman ere. Zabala. Eskubiz jarri. Gainean. La Fuente boleaz. Zabalak ezkenean eman dio. Mantxoa. Zabala, eraman. Gamboa. Ezkerrez. Berriz ere Gaskuen entzat pilota. Auzariagoa izan daiteke. Frontixean jarri. Atzera berriz ere. Badakite nora jokatu gorriek. Mabitu ze deja da egin duen Gaskuek oaintxe. De La Fuente atzeratzen ari zen, eta berdinketa dugu jaun Andreok. Partioan izan dugun laugarren berdinketa. 2 jundia, 3 jundia, 4 jundia. Gero urdinek 8 tantoko aldea ere izan dute, baina guain
Hiru tantoren faltan bigotentzat berdinketa. Zabala. Gamboa, oso. Eskuinez oso fin, Andoni Gascue. Ba, pixka jotzeko pelota. Zerrez, atzeratu. Estatzen ari zaio Gamboari pilotak eramatea. Neka horpea ikusi zaio, baino borroka handia egin behar da. Gascue, bostetik. Ba. Atzeratu berriz ere. Hortxe Gascue. Pilotaga paletan jo eta frenatu egin da. Zerrez. Altura lagunduta. Zabaletik sartu. Aitorrek zabaldu. Eraman dela Fuentek. Hortxe Gascue. Horrek egin behar atzeruntz, Gamboak eta paso. Hortxe Aitor. Zeda. Gamboa. Gascue irutik. Kantu zerdian. Paso. Tanto gogor bat. Gamboaren zat batez ere. Leku txarrera da, baino hau ere eraman. Gamboa. Eta frenatu egin du pilota. Jarri egin da Gamboa, baino Zabala berriz atzera. Jokalde egin nahi izan du horretxetik, eta baino jokalde egin duena Aitor Zabala izan da, bipareta batekin. 20 eta 19 gorrientzat. Borrokatzen ari da, asko borrokatzen ari dira. Eta buelta eman diote partidari, 20 eta 19. Zabalak egindako, behatzi egindako dazka. 4 galdu. Eta partida gogortu dute. Espaldiko partez akatsi gabe ditugu gorriak. Eta 20 garrena. Eta sake motza. Gamboak lurretik eraman. Zeratu. Gamboa. Kosta egiten nahi zaio pilotak eramatia. Orain, ezkerrez, paso ondo. La Fuente ezin jokuan sartu. Gascue. Ederki Gamboa atzetik. Gascue. Ezkerrez. Gamboa. Gascue atzeratu, egin nahi izan du ezkerrez, altura emanez, baino akatxo iritsi da, esaten genuen denboa desentetik ez genula gorrien akatxo bat ikusten, eta 20 inakoa dugu, urdinak atxedena eskatuten ian. Pilota ateaute urdinek. 20. Diferentzia handia izan dute urdinek, baina oso tanto gutxi batik bukatuko da partida. Hankak estiratzen de la Fuente. Atera du. Gascue. Paso. Gamboari utzi. Zerrez, atzera.
De la Fuente, Botez. Estu, Zabalak atzera. Gamboa. Gaskuek. Negarrez, iritsi. De la Fuente altu egi. Moztu Gaskuek gero eta 21 garrena. Zabala eta Gaskurentzat. Bigarren puntua tanto batera dute. Hau, Zabala eta Gaskuren bigarren partida da. Antiguoko txalketan, De la Fuente eta Gamboaren lehena. Beste pilota bat atea dute. Zabala eta Gaskuek. Eta da, 3 pilota atea dituzte bibikotek. Eta Zabalak bere azken sakea aterako du. Hortxe Gamboa. Gaskue, lautik. Gamboa. Ederki. De la Fuente sartu da jokuan. Horrezera atzera, Gamboa. Atzera. Aingeru. Uzatzeko pilota. Atzera ginda. Gaskue, Zabaldu. Gamboa Gaskirik. Gaskue, bai, paso. De la Fuente. Pilotega polita. Gaskue, sendo atzetik. Gamboa ezkerrez. Hortxe da Zabala. Pilotega ederra, atzera. Bordioleaz, jaso Gamboa. Zabala. Gamboa, Zabaletik. Jarri du, frontisean. Beste pilotega bat atzera. Zabala. Hortxe Gamboa ezkerrez. Hortxe Gamboa, alturarekin. Andoni. Gamboa. Sartu, atera eginda azkenean. Ezkerrez, atera. Gamboa. Beste pilotega polit bat. Zutik ateratzen ari zaio. De la Fuente. Oain da bera atzeratu duna, Gaskue boleaz. Bolea erasokorra De la Fuentek. Zokora. Hortxe izan Zabala, jaso. Hortzeko pilota Gamboak. Gaskue. Hortxe Borja. Zabala Laura atera. De la Fuente boleaz. Bizia. Utsi Zabala. Hortxe Aingeru. Jokaldea egin nahi, baino bera joan zaio. Eta Aitor Zabala eta Andoni Gaskuek 22-20 partida irauldi dute. 8 tantuko diferentzia eduki dugu urdinen alde, baino azkenean Aitor Zabala eta Andoni Gasku 22, Aingeru De la Fuente eta Borja Gamboa 20.
Arratsaldeon berriz ere metxaude nagusien mailako lau pilotaiak Gerriko Gorriz, Joritze Guren Tolosarra, Iker Mariez Urrena Nafarrarekin bikote egingo duena. Urdinez, Errioxatik etorria, Oskar Lerena eta bere atzelaria Joseba Sarasa Nafarra izango da. Aurreko urtean txapeldun ateratako atzelaria, Iraitz Zubizarretarekin garaie aderatzen, Eneko Labaka eta Inigo Bikuña den aurka. Partida polita espero dugu, hemen Antiboko pilotalekuan giro ederra dakago, eta esan eguraldi oso polita pelotan ibiltzekoa. Hau, bikote gorria, esan bezala Joritze Guren eta Iker Mariez Urrenak osatzen dutena, behaien bigarren partida jokatuko dute hemen Antiboko txapelketan, bigarren taldean daude kokatuak, eta aurreko astean Astiz eta Uriondo bikotari 22 eta 18 irabazi zieten. Hauek berriz, Lerena eta Sarasa, beraien lehen partida jokatu dute, eta bikote bi talde dira, lau bikotez osatuak. Multzo honetako beste bikotea oraindik jokatu ez duena, Iker Salaberria eta Aizpuruk osatzen dutena da. Egia esan, bikote izenez behintzat, bikote ederra. Txapa bota dute, sakea Urdinen alde, Oskar Lerena, hortzi Joarrizarra. Zera du, Permanez Urrena, bera. Lehenengo tantua, Urdinen zat beraz. Mariez Urrena eta Joritze Gurenek aurreko astean bikote senda osatu zuten hemen. Esan, Iker Mariez Urrena entzat eta frontoi bate erraxa, bera jotzaia da, altura desente erabiltzen duen pilotaia, baina aurreko astean partida politia izan egin zuen. Biharren tantua jokoan dugu, zerka bikaina Ikerrek, hortxe Joseba. Gerrezko inez orain. Joseba. Ezkerrez, Lerena, paretatik atera, da eskuinez, bera, Marizkurrenak, duen akatsa, eta huts, pixkat, moz gatu zailo pilota, da, makurtzea kosta, zelari gorriari, hortzi joa Oskar Lerena, sakea nintzea, denbora eman dio Iker Mariez Urrenari, erresto itxiarri egiteko bere ezker politi horrekin. Saldu Egiurrenek. Aukera, txokoan egin nahi jokoa baina Egiurrenek, eta bikote horria ez da bat ere ondo sartu partidan. Hiru eta huts, Lerena eta Sarasa aurretik. Lerena pilota eskuan, sakearen bila, mundu pompa, sakea erdira, eskubiz, beste erresto bikain bat, Iker Mariez Urrenak, esperatu Sarasak, eskuena, Lerena barrura, Egiurrenek, atera, hortzi Sarasa, zabaldu, leku txarrera dator, Lerena, eskerrez, Ikerrez ondo, ezkerra aderki ezidatu eta reboteko zulan sartu gotu baleaz. Eraban Sarasak, egin, bainairez, emate dator Sarasa, baina utxa Sarasak. Iker Mariez Urrena, lesio asko izan dituen pilotaia izan da. Baina, pixkanaka, bat horrela. Enpresekin entrenamendu asko egineko pilotaia, prekontratua ere. Da, baina emategu, lesio horiek alde batea utzi eta erritmo hartzen ari dela. Da, txapelketa honetan, bere bidea egin nahi du Joritze Gurenekin. Atera du Tolosarrak, lehenak Zotamanoz errestatu, Marizkurrenak,
Hortxe Lerena. Horizere atzera. Sarasak eskatu. Eta honek ere. Pilota da polita atzera. Ezkerrena. Ezkerrez. Sendo. Bi atzelariak kolpez. Suelte ikuste ditugu. Horitze. Lerena eraman. Golea batera gozatu, Lerena. Zabaldu, indarra hondiz. Oso ondo edu guren. Joseba. Ezkerrez. Ezkerrena. Jarri frontizean, Lerena. Frontizerian jo, ikitasun handi gabe. Ezkerrenak. Eutxe. Hortxe Joseba. Hartuko da Lerena. Zer askorik egin. Joritzek. Hortxe, oparia etorri zaio Joritze dieskura. Eta txokoan honek ez du barkatzen. Tolosarrak, 2-3. Korrik, egin duten eginiko lehen tantoa. Beste guztiak akakatxak izan dira eta Gorriek eta partidan egindako lehen tantoa. Hortxe Joritze guren, pilota botatzen dugu. Sakea zabalea, oso sake bizia, zaila, eta oso justuak, bai falta aldetik eta bai kontrakantxako marratik ere. Iruna. Partidako lehen berdinketa dugu. Partidako txapelketako nagusien mailako partidan. Hortxe guren. Lerena sartu da boleaz, zabaldu, egin, Anker oso bizi. Nama bizkurenakoen, ezkerrez, atzera. Eskatu Ikerrek, gainera berze bizkat, Oskar sartuko da jokuan. Eta altura pien lagunduz, bizkurenak boleaz zeman, baino errez, atea zaio eskudik, baino gora joan ere. Lau eta hil. Lerena eta Sarasa aurretik. Lerena. Paretagin. Sartuko da, gantxoa, ederra. Kaso, Joritze lurretik. Gantxokoan jokaldia, Marizkurena eraman. Aire sartuko da, Sarasa baino, beste pilota. Nahiko berdintxoa galdu du aire Sarasa. Eta launa, haze gantxoa jo duen Lerenak, eta haze pilota eraman duen lurretik. Joritze gurenek, oso ondo gurutzatua zegoen Errioxarraren gantxoa, baina guren defentsan lan ederra egiten duen pinetaia da, eta bain demostratu tanto honetan. Launa da. Hortze da Joritz. Ezkorena. Jo. Sarasa seitik. Ezkerrez. Eztotu, baina jaso. Sarasak eskatu. Atzeratu. Reboteko zulora. Rebotean jo, eta jaso Ezkorena. Arazo hori gabe. Lerena atzera, boleaz. Lerena zabaletik. Bipaleta. Paso Joritze, zabalean utzi, eta bitu, beste tanto bat atera du Joritze guren, lurretik aneutxi, gero beraz zabalean utzi, eta Lerena ezin izan du eraman. Aurretik ditugu Gorriak, 5-4. Aurretik, lehenengo aliz. Tolosarra ateako du. Baina boleaz. Ipareta. Lerenak, atzera. Iker. Sarasa gozatzeko pilotara da. Eta zabalea nahi eta bota. Erdira atera zaio, rebotetik oain, ez zinea eman. Pilotara da. Polita Sarasarena eta
Berdinketa bat. Dugu hemen. Partida berdintxua markadaren. Jokoan ere ez da alde handirik ikusten. Bi bikoten artean. Espero ezagun. Horrela joatea amaiera arte. Sarasa. Zenbizerdian. Zama Marizkorena. Erdi Sarasa. Aso Marizkorena ezkerrez. Lerena. Zeratu. Altura askokin. Ezker goleaz. Marizkorena gora. Lerenak pilotaga polilla eta ezker goleaz. Asko ikusten ez dugun kolpea. Pilotan. Ezkerra airea gehiago ikusten dugu, baina Marizkorena haze pilotaka da bota duen gora ezker goleaz. 6 eta 5. Traulerenak, goleaz negarre zirizi, zera, eskuin goleaz Marizkorena. Zabalean egin nahi izan du jokaldi baina hortxe izan Joriz, goleaz, guren emango dio, zabaldu, bizi, eta gora, Lerenak. Ondo ikusten dugu hasierantan Joritze guren, bai defentsan eta pelota eskutikan Vicente ari zaila alderatzen. Kantxan dugun Gipuzkoar bakarrari. Txiaritz bere denbora hartzen. Sarasa, eraman. Marizkorena. Sarasa eskatu eta Joritzek ezkerrez. Zeratu. Marizkorena ari utzi. Sarasak. Marizkorena. Zerkada latza. Golea, Sarasak. Sartu. Joritze guren. Bilpareta, alderan zuzko bilpareta. Jaso Sarasa, bain Lerenak atzera jun behar. Eta beste pilota kada gora. Beste pilota kada bat gora joan zaio Lerenari. Joritze guren ondo multzen ari da pilota. Eta gorriak aurretik ditu 7 eta 6. Hore ikusten pelotea handiko tantoa, baina bai lau pilotaiak korreka Vicente egiten ari diren tantoak. Sarasak. Gurenek zeratu. Sarasa ezkerrez jarri da. Marizkorena, zaletik. Lerena sotabanoz. Egutxarrera bat, eta ezker botiko lehaz Marizkorena. Eraman, dejada altua, Joritzek ezin engainatu egin du hor Lerenak. Jokaldia egiten zabalean, eta bain ezin izan du pilotaka da hori eraman Joritze gurenek. Zazpina. Hortxe joa Oskar. Eta bizi azpitik, eta Marizkorena frontoi handi baten egongo bazen bezala, altura eman nahi izan dio pelota horri. Eta gora joan zaio. 8 eta 7. Lerena. Sake gaizto bat, bai Marizkorenak eraman aire zatzera, Marizkorena hor geldia zen. Denborarekin, Marizkorena, Zenbizerdian jota, Sarasa, ederki atzeratu da, atzetik aurrera junda. Utsi Marizkorena, Lerena, Ñakoa, zabalean, ederra! Afizionatuen txaloak eraman ditu Oskar Lerena, 9 eta 7 itantuko aldea aspaldiko partez berdinentzat. Hauek hasieran 3 eta huts joan dira, eta izan da egineko tartea partidatan. Oso Marizkorena, Sarasa, paretean bote
du oso bote santu egin eta Sarasak ezin izan du eraman. 8 eta 9koa du. Sarasak eman dio Joritze Gureni pilota. Pintxatzen, taktika pintxatzen, da hortxe joa. Joritze Guren. Erdira. Territik, Eltsi, Lerena, bizi oso, eraman. Sarasa ezkerrez, atzeratu, oso atzera, Boleaz Marizkurrenak ezin. Pilota derra utzi dio Lerenak bere atzelariari gozatzeko. Eta bai gozatu ere, 10 eta 8. Bagoitza bere pilotakin, baina urdinak beraien atea dute. Antiboko pilota lekura. Hortxe Oskar. Alperdean bote, esake bizi bat, paretatik atera eta Marizkurrenak eraman. Antxoak, kanpora. Lerenak partidan galdu duen lehen biziko tantoa. Erasoz, bain. 9 eta 10. Sakea politia zan. Krematerako de politia zeka baino. Hau sartari da aireatzen jolazten Berriozarra. Nio kanpora. Beste tanto bat jokua. Sarasa ezkerrez Zabaletik. Bai, txokora, bai Zabalera botana izan du bizi azpit. Baina, eskat, eskuan sartu den zaio. Eta partidoko 5. berdinketa dugu. Iruña, 5, 6, 7 eta bain 10. Euren. Sarasa, Raman, Euren. Azpitik, tanto. Lanerdiak egin daitu. Bikote horria. Zalutako 2. puntua nahi dute. Horreko astean irabazi bai zuten eta esan dugun bezala, Lerena eta Sarasaren lehen partida da. Aurtengo edizion. Hortxe jori. Eta askorekin, Sarasa, ezkerretzera eman, Marizkurrena, Jolit, irutikan, atzeratu, oso atzerare, Boleaz, Sarasa, ezkerrakin, Sarasa, oso ondo aldera du pelotari. Zaiatzen, Joritze jokalde egin nahi Zabalean, baino, bera joan zaio, 11. Eta partidua gelditute urdinek. Zertik ateratzen hau. Badaz, lau pilotaia kantxara. Urdinek beraien pelota plazaratu dute. Eta Lerena prest ateatzeko. Lanerdietan berdinketa dugu. Sarasa. Marizkurrena. Ezkerka da bikaina eman dian. Ezker ederra dauka eta atzerari Nafarrak. Ezker polit bat. Bostean pumpa. Bizi atera pilota bai. Hortxe da Joritze Guren. Sarasa Bañairez. Boleaz. Lerena, Bolea. Azpitik, Jaban, aukera Lerenak, atzeratu.
Eta Mariezkurrena, bai, eraman. Ez du aprobetxatu, Joritzek txokora. Atzera, etxe asarasa, daño, eskerra irez, ez dine utxi. Normalean, pilota horiek eraman egite ditu. Pilotari urdinak, baina hontan ezin 12 eta 11. Handik ezin dute partida puskatu ez gorriek eta ez urdinak. Euren. Zabalean, dugu oso txarrera. Paso Sarasak, zabalean. Eta lehenak eraman nahi izan du iritsi, baino txapara joan zaio. 13 eta 11. Joritze Uren eta Iker Mariezkurrenarentzat. Zerria pasa dute hor moparekin. Lehena botadan lekutik. Dena prest dago. Joritze Uren ere. Berriz ere sake oso zaila. Dugu oso txarrera hemen. Antiguoko pilotaleko hontan zabaleko jokuak asko balio du. Eta gorriek badakide hori. Eta Joritze Uren petrole bateratzen, oin 3 tantoko aldea gorrientzat. Hortxe joa Joritze Uren. Txokora, atera du, baina beste sake zail bat. Eta 15 eta 11. Lehen kolpe honekin indexente egiten Tolosarra. Botea Lauterdin. Zalea. Eraman. Zeratu. Frontisetik salida polika. Ukiu pelotak. Eraman Sarasak. Jantzu. Lerena eskerrez. Ondo. Lerena. Eta honek uste zaio salida handia badakala. Botez eta altugoa. Eta bain Lerenaren eta kadar rebotean sartu duena, Mariezkurrena batu goleaz ez zin eraman. Ez ere Lerenak atera du. Goleaz Joritzek bera. 13 eta 15. Tantoak oso azkar doaz hemen. Partida honetan. Puntua jokuan. Lehenengo izango zen urdinentzat, bigarrena gorrientzat. Lerena. Ezkerrez Mariezkurrena. Keño. Hortxe Iker. Ezkerrez. Sarasa ere ezkerrez. Ezkerrena. Eta dugu bi atzelarien artean. Edega Politxa. Mariezkurrena. Sarasa ondo atzetik. Bizkarra. Atzeio Mariezkurrena Sarasari. Joritz aldera Lauterre daño. Lerena. Mariezkurrena ezkerrez. Iska zabaldu. Sarasa barrura. Eguren. Sarasa seitikan, altura pixka teman da. Mariezkurrena bostetik. Zeratu. Tanto guztian zehar bizkarra erakusten. Erra pilotaka da, eraman Sarasa. Barrura, Lerena ezkerrez. Guztiz aprobetxatu hor Joritzek. Eta banoz, Mariezkurrenak, bai. Sarasa. Tanto
Partidoko tantorik pilota atuena ikusten ari da. Utsa. Eman dio Sarasa. Txapa gainean. Eta Joritzek ezin eraman. 14 eta 15 dugu. Eta ginen, partidoko tantorik pilote atuena izan dela aurreko hau. Bai jo, Oskar. Zona. Koreaz, zut bat ere gozatu. Sartu da, gantxoa, ederra, Lerena. Gantxoakin postura ederra erakusten ari da. Oskar Lerena. Konfiantza. Kolpe horrekin, eta tantoa egiten ari da Errioxarra hemen. 15 dugu hemen. Hortxe Lerena. Ezkorena, jaso. Keinu. Kasa gatzeratu. Rebote ingurutik. Ezkorena barrura. Lerena. Pilotaga luzea. Rebotean sartu. Tamar Ezkornak. Erti jaso. Atzera. Ezkorena. Lerena goleaz. Luze guren. Ezer askorik ez egin. Berriz ere Lerena barrura. Sarasa ezkerrez, bostetik, gustatu, Ezkorena, pilotaga polita, paletan jo, Iker, gustatu, Lerenak, atzeratu. Bai, pilotaga latza eman diona Ikerrek atzetik, Sarasa ernez egon, Erizek, barnean, justu, Sarasa atzetik aurrea, pilotaga polita, Ezkorena. Pilotaga Sarasak. Graba Ezkorena. Lerena aukera. Dejada oso altua. Joritzek jokaldi egin nahi zabalean. Zailo batera. Ezkorena bolea. Lerena guain bai. Dejada latza. Atera duena. Oskar Lerena. Baitu 5 tanto egin da. Aurrelari Errioxarra. Berriro ere. Urdinak aurretik ditu. 16 eta 15. Azkeneko tanto hauek pilotaka gehiago izaten ari dira. Eta partida gogortzen. Tentsioa ere. Mandio Sarasa. Euskara, ikatin zaila pelota Ezkorenari, baina eraman. Lerena gatzeratu, zabaldu ere. Ezkorena bizkor. Lerena moztu. Lerena berriz bain ezkerrarekin, zabaldu, arengoan. Zerizek. Atzera, leku oso txarrera, eta hor, Lerena barkamena eskatu dio Sarasari. Pilota ez dulako gozatu, eta Joritzek pilotaga ederra, leku oso txarrera. Bota du eta berriz ere, berdinketa du edan Andreu. Joritzek guren. Pilotari behira, marrari begira orain, eta atera du. Lerenak eraman. Ezkorena ezkerrez. Sarasa. Lerenak. Sarasa eraman. Mantxoa. Joritze altura handiz. Barruan. Ezkorena. Haze ezkerka da. Eta Manau Zezin. Sarasa. Ezkerka polita eguze. Ike Garizkorren eskutik ateratzen. Eta gorrieko haingoan denbora eskatu dute. 17-16.
plazaratu dira berriro ere lau pilotaiak. 17 eta 16koa dugu. Gorrientzat. Joritze karrera hartu eta atera. Hor, Lerena motel joan da pelota horren bila. Sotamanoz errefera egin nahi izan du, baina erantzunik gabe. 18 eta 16 Gorrientzat. Olako pariak azkeneko tanto hauetan ez dira bate erosoak. Hortxe guren. Zabalera, Sarasak, Eutxi, Marizkurrenak, horreka pixkat egin behar, baina ezker politiakin eman dio, baina eskubiz jarri da. Hor Sarasa, ezura pixkat eman ez. Sarasa ezkerrez, Eritze guren izuterritik, Bitzi, baina goleaz, barrura, Bantxo, Marizkurna bipaleta, atzeratu Lerena, Joritz egunen atzeratu eta hortxe Marizkurna jokaldia egin izan du bipaletakin. Ikusi du zabalean ez zegoela inor, baina Lerena azkarri bili, pilota atzeratu eta pilotanek eta hau horretik desente ateratzen da eta Joritz egurenek ezin izan du hemen atzetik eraman. 17 eta 18. Sari da pilota probatzen. Beste bat ateako dute Urdinek. Nandio Iker pelota Oskarreri. Zake bizi azpitik, das, Ikerrek. Keinu, Sarasa, zera, Marizkurrena botez jarri, ezkerra ez, zeraman, Lerena. Seitikan, Sarasa. Jotzeko pilotak gabain Marizkurrenak, gabai jo ere. Seitikan, Garrun, Marizkurrena eskuinez, zabaletik. Erki, gotzatu, Sarasa airez. Horitzek bipaleta, txapara! Ideia ederra. Ideia ederra izan du Joritz egurenek. Frontoionetan bipaletak bizi ateatzea. Ezker paretetik eta jokaldi egin nahi, baina beste berdinketa bat dugu. Raul Andrek, 18 na. Bai joalerena. Ezkerrez berriro ere, ze postura doktorea gan, Iker Marizkurrena ezkerrarekin emateko. Joritz. Pixka pelota geatu egin zaio Sarasari eta tantoa Gorrien alde 19 eta 18. Sortea izan hain Joseba Sarasak, eta geatu eta ezin eraman. Hiru falta zaizki horrei, lau Urdinei. Eta eskorekin sakea, atzeratu ezkerrez. Bai Marizkurrena. Eskunka da, ederra. Sarasa, Zondi, Zondi zerdian jo, Lerena bolea sartu, txokoan, Lerena, ezin motel ibili da, oaingoan Oskar Lerena, da beste tanto bat, Joritz egurenentzat, jada. Hamalau ditu eginak, Oskarrak. Malauritatik,
lau sakez. Jokuan beraz, 10. 38. Golea Lerenak erresto egin nahi izan du, baino bera joan zaio beste akats bat. Oskar Lerenak eginikoa eta bat falta zaie Joritze Eguren eta Iker Mariezkurrenari. Txaloa kasiak dira hemen Antiguoko Frantzaian. Hortzi joa Joritze Eguren bere azken sakea egitea. Letabekin, denbora izan du pilota eramateko. Kondizerdian jo Mariezkurrena bizi, Zarenak eraman. Zeratu Egurenek. Plaza. Mariezkurrena eskerrez. Oderra. Zerrateko zuletik. Paso. Joritze Eguren. Azpitik. Zarenak eraman. Mariezkurrenak oso ondo eskatu. Bipareta. Eta guzti izatera eta lehena atzera. Baina ondo Mariezkurrena. Eza. Ezkerrarekin bain. Edu oso txarrera, gaizkora. Eutsi Sarasak. Baina eskuiz. Eta gozatzen ari tanto honetan, da azte pilotak agajo duen. Gatu egin da, Sarasak arazi gabe. Baina pixkat. Mateko, kondizerdian joio. Este cerka da. Dikain bat. Boti golea, Sarasak, sartu. Joritz. Serena, gantxoz, hor da Iker, golea Sarasak, Joritzek, dejada egina izan du, dejada bipaleta, efektuarekin jona izan dio, baina galdu egin du eta 19 garren tantoarekin, Serena eta Sarasak atxeden hartu dute. Hortxe, atea dute behaien pelota urdinek. Hemendik aurrerako sake guztiak Oskar Lerenak ateako ditu. Bere burua animatzen. Pilota botatzen oraingoan. Eta badi joa Oskar. Eta Manos. Atzeratu hain Lerenak. Gatu egin da, Mariezkurrena, eutxi, nolala. Deja da txokoan. Nahi izan du Oskar Lerena, baina bera joan zaio. Eta baditu irabazleak nagusien mailako partidan Joritz Eguren eta Iker Mariezkurrena 22 eta 19 irabazi diete Oskar Leren eta Joseba Sarasari. Hau da, bigarren puntua lortu dute nagusien bigarren multzo honetan. Eta hurrengo fasean sartzeko aukera desentekin daude